Ongi etorri agerraldi honetara. Gaur, 23. korrikaren abestia aurkeztuko dizuegu. Arro herri du izena, edizio honetako leloak bezala. Euskal komunitateak euskararengana sentitzen duen harrotasunaren erakusle. Aurkezpenerako, Eibarko musika eskola aukeratu dugu. Kantaren egilea, Maite Arroita Jauregi Aranburu Mursego, hemen dabil irakasle. Eta gela honetan bertan ematen ditu eskolak. Gainera, Maiteren ikasle izandako batzuk abestuko digute 23. korrikaren kanta. Hau lan ezberdina izan da guretzat, gutxitan egiten dugulako kantuak enkarguz. Eta horrek gure buruari muga batzuk jartzera eraman gintuen. Hainbestetan entzungo den kantu bati nola ekin. Eta agian horregatik onartu diogu kantuari 6 edo 7 zati ezberdin izatea, kantuaren barruan 3 kanta ezberdin, minisinfonia moduko zerbait egitea oharkabean. Eta atea zabaldu diegu azelerandoei, disonantziei, kaos modukoei, keinuei. Eta hainbat kantariren artean abestuta egon arren, apenas inorrez nabarmentzeari. Masa bat irudikatzeari. Arro herri leloak oso ebakera nabarmena du, eta horrek hots zehatz bat ekarri dio abestiari. Lehen entzunaldian, erre gogor bat, eta bigunak dira nagusi. Arro herri korrika, mintzairaz, mintzaira, jira eta bira. Kontuan izan dugu horrelako abesti bat publiko zabalari zuzenduta dagoela. Eta berdin balio behar duela, umeek abestu eta dantzatzeko, lagun arteko festetarako, zein errepidean denok bat eginda oihukatzeko.